Kaixo lagunok, gaur urriaren 10a da eta horrek esan nahi du geroz eta gutxiago geratzen dela larun bateko bekeko ekitaldi horretarako. Baina kanpainak ez duetenik eta horren erakusgarri da atzo arratsaldean Irunen ospatu zen ekitaldi arrakastatsua. Bertan izan ziren Laura Mintegi eta Xabier Isasi. Hona hemen laburpena. Ongizatearen egitura desegiten hasten dira. Lehenengo babes sozialeko egiturak, diru laguntzak eta bestelakoak. Ondoren, zerbitzu sozialen murrizketak, mendekotasun egoeran dauden pertsonei laguntza kentzen zaie. Osasuna eta hezkuntza eraso egiten dute. Murrizketak nun nahi. Laster, pentsioak murrizten hasiko dira. Zer da astakeria? Astakeria bakarra da diruz mantentzea murrizketak inposatzen dizkigun sistema politiko eta finantziero ustel baten gehiegikeriak. Astakeria da, kolosala da. Rajoy jauna, kupuaren 800 milioi hoiekin ordaintzea bankeruen jubilazioak eta ordaintzea murrizketak. Independentzia ez da astakeria. Astakeria da zor ilegitimo horren barruan sartzea herri honek produzitu dezaken aberastasun guztia. Zulo beltza da, fondorik gabeko zuloa da zorra ordaintzea. Eta pretenditzen da hor sartzea herri honek zor dezaken aberastasun guztia. Astakeria da, ahulari kentzea indartsuari emateko. Bestetik, gaur goizean, hezkuntzari buruz hitz egin dugu Gasteizko Ramon Bajo ikastetxearen aurrean. Bertan, Euskal Herria Bilduren helburua, hezkuntza sistema euskalduna, demokratikoa, publikoa, herrikoia eta parte hartzailea dela aldarrikatu dugu. Une honetan, Espainiako gobernuak, beti bezala ere, orain arte bezala, gure errealitatea kontuan ez duen hartzen ez duen proiektu atzerakoia eta uniformizatzailea bultzatzeko asmoa agertu du. Eta ez gaude prest hori horrela onartzeko. Horregatik, Euskal Herria Bilduk hezkuntza sistema propio eta bakarra garatuko du. Euskalduna, demokratikoa, publikoa, herritarra eta parte hartzailea. Hezkuntza sistema propioa garatzeari begirako lege, egitasmo, programa eta ekimen zehatzak sustatuko ditu Euskal Herria Bilduk helburu bikoitzarekin. Alde batetik, hezkuntza publikoaren bidez hiritar guztion aukera berdintasuna bermatzea. Eta bestetik, Euskal Herriaren garapen kolektiboari begira, ezinbestekoa ditugun kohesio soziala, transmisio kulturala, kultur garapena eta garapen ekonomikoa ziurtatzea. Hau izan da guztia gaurkoz, baino agurtu aurretik, datozen egunetako agendarekin eta donostiarrek egindako bideo batekin utziko zaituztegu. Gogoan izan, bideo hau eta askoz ere gehiago, ehbildu.net webgunean izango dituzuela. Bihar arte.
Bozkatu Euskal Herria Bildu. Euskal Herria.